genituen sarearekin, nonbait erori egin zen, eta ez genuen hitzaldia amaitzerik izan. Eta hortaz errepikatu egingo dut. Hitzaldiaren gaia Euskal Herriko ibaien kontserbazioa da, eta noski gai honetan lan gehien egin dutenak izan dira erakundeak, bai Jaurlaritza, Ura Agentzia, Foru Aldundiak, udalak eta beste hainbat. Baina Euskal Herriko Unibertsitatetik hainbat ikerketa egin ditugu pixka bat honetara bideratuta egon direnak, edo hainbat kontserbazio ekintzen inguruko ikerketak, eta orduan saiatuko naiz pixka bat bi kontuak uztartzen batetik, nola aldatu diren gure ibaiak, bestetik guk ze ikerketa egin ditugun horren inguruan. Hasteko, gogorarazi nahi nuke, egun munduan oso joera kezkagarria daukagula, ingurumena oso egoera larrian dagoela, eta hau askotan ahaztu egiten zaigu. Ez soilik orain emergentzia larrialdi sanitario baten gaudela, baizik eta orokorrean ahazteko joera daukagu. Duela 2 urte, Ripelek eta beste guztira okerrezpan dago milaka ikerlarik sinatutako gutun bat idatzi genuen, eta bertan bigarren abisua ematen zaio gizarteari. Eta hor biltzen dira, hainbat joera, esate baterako zenbat ur geza daukagun erabilgarri munduan, nola doan ibaien basoen azalera edatzen, murrizten dago esan da, populazioa nola doan gora, temperatura nola doan gora, orokorrean egoera oso kezkagarria da. Ibaiei begira, nik aitortu behar dut ez nuela uste horren gaizki zeuden gauzak. Izan ere gure ingurunean, neurri batean, arrakasta batean historia daukagu kontatzeko. Duela urte batzuk, Zerbitza Bater lagunak eta biok editatu denun liburu bat, ibaien kontserbazioari buruz. Liburu nahi baldin baduzute doain egitxi ezakezute BBVA fundazioaren web orri honetatik. Eta hau idazteko hainbat aditu bildu genituen mundu osoko adituak, eta saiatu ginen garai hartan zegoen informazio guztia biltzen, eta informazioa egia esan oso kezkagarria da. Batetik, ibaiak munduko ekosistema dibertsuentakoak direla egiaztatu genuen, ja lehenagotik susmoak genituen, baina hori ikusi genuen, baina baita ere, mehatxatuenak direla edo mehatxatuenetako. Beti pentsatzen dugu, euri tropikaletan, ez dakit beste ekosistema, baina benetan mehatxatuak ibaiak. Eta hemen daukazutena da, mundu mailan ur gezetako arrain espeziak, narrastiak, ugaztunak eta bibalbioak zenbat espezie dauden, espezien zenbat ze portzentai dagoen mehatxatuta edo ez daukagun daturik. Eta daturik ez izatea beti izaten da nahiko kezkagarri. Eta ikusten duzuten ez espezie pila bat dira mehatxatuak. Askoz ere iraungipenta saltuagoa erakusten dute itsasoko edo lehorreko espeziek baino. Eta Euskal Herrian ere, orain ikusiko dugu, hobekuntza nabarmenak izan dira ibaien atal batzutan, esate baterako izokinak galduta genituen eta berreskuratzen ari gara, baina orokorrean esan dezakegu biodibertsitateak hain behera dela, esate baterako ibai karramarra oso gaizki dago, hemen daukazuten nahia de hau, ibaitako bibalbio muskulia ere gain beheran dago, eta beste asko. Orduan, besterik gabe, hasteko egoera kezkagarrian gaudela. Nola genituen Euskal Herriko ibaiak duela 50 urte. Egia esan, egoera penagarrian genituen hemen daukazute hori ibaiaren, aparrez beteta, bizirik gabe, baina bidaiatzen dudan aldiro, gustatzen zait lekuan lekuko ibaiak ikustea. Ez soilik ibaien gateko ezik eta ibai horrek islatzen delako gizarte bat. Eta orduan pentsatu, ze egoera penagarrian gendaukan ingurumena, eta horrek ze gizarte penagarria islatzen zuen, eta ez baldin bat zaizu hori argi geratu, argazki honi begira. 1978ko udan, mutiko bat Orioko hondartzan dena aparrez estalita. Orduan, gaur egun pentsa ezin izan duitzaigu, eta orduan normaltzat hartzen genuen. Nik esan nuke, ingurumen errespetatzen ez duen gizarteak ez duela bere burua errespetatzen. Eta uste dut hau pixka bat azpimarratzea komeni dela, ze garai hartan, ez da bai adexente izan zen batzuk, hasi ziren esaten ez
egoera honi buelta eman behar zaio, ez ditzakegu onartu olako kutsadura mailak. Inbertitu egin behar dugu, gure industriak eraldatu egin behar ditugu, garbigoak izan ditezen, saneamendua hobetu behar dugu, arazketa eta beste hainbat gauza. Eta batzuk esaten zuten ez ez. Batzuk zioten, hau guztia zela ongizatearen truke ordaindu beharko duen prezioa. Industriak eta prezio zekarrela berez. Garai hartan, izugarrizko inbertsioak egiten hasi ginen, eta geroztik egoera asko hobetu dugu. Hemen daukazute Urumea Donostian, 1960 inguruan, eta gaur duela urte pare bat, eta zer ikusirik ez. Esate baterako lehen aipatu ditugu izokinak, izokinak urtero, barrena pasatzen dira, eta beste hainbat espezie ere horri ikusten ditugu. Eta uste dut momentu dela pentsatzeko. Duela 40 urte, hasi ez balira, olako gastuak, olako inbertsioak egiten ibaien hobekuntzan, diru hori aurreztu izan bagenu eta beste gauza batzutarako, industriarako, edo nahi dugunarako erabili izan bagenu, gaur egun zerbiziko ginateke. Hobeki edo okerrago. Nik uste dut asko zer okerrago biziko ginatekela. Beraz, ingurumenean egiten dugun inbertsioa, nire ustez, gizartean egiten dugun inbertsioa. Bueno, egoera nola aldatu den ikusteko, hemen daukazute Urumea ibaiaren ur kalitatea, ura agentziak, barkatu Gipuzkoako Foru Aldundiak neurtutakoa da, eta hemen daukazutena da ornogabeak aztertuta, errekako somorroak aztertuta, agertzen den kalitatea, 1986an etzen ia ezer bizien bertan, eta poliki-poliki gorantztoa, gaur egun 140, 150ko mugan gaude, eta oraindik ere hobetzen ari da. Badago zer hobeto. Beraz, uraren kalitatearen aldetik izugarrizko hobekuntza izan da. Gaur egun hemen daukezute Konfederazio Hidrografikoak ateratzen duen mapa, eta duela urte gutxi batzuk gure inguruko ibai guztiak kolore gorria zuten, kalitate txarra, gaur egun berdea da nagusi, leku batzutan horia dugu, oso gutxitan gorria eta oso gutxitan baita ere urdina bikaina. Beraz, hobetzen ari gara, baino oraindik badaukagu zer egin. Esate baterako, hemen eskuinan ikusten ari zaretena da, isurketa toxiko bat Deba ibaian, Sorraluze inguruan duela 3 urte gertatu zena. Nonbait fabrika batek, depositu batean zianurua zuen, eta hori ez dakit ihes bat izan zen, edo apropos isurita, baina horrelakoak oraindik gertatzen dira. Ere hemen daukezute, estolda bat, hau Mijoa errekan dago, Mutrikuko kontserbera guztien azpian, hauek ez daukate ia araztegirik, eta horien urzikin guztiak errekara doaz, eta noski, erreka txikitzen dute. Beraz, horrelakoak oraindik gertatzen dira, eta hobetu beharrean gaude. Baina esan bezala orokorrean asko hobetu egoera. Orain, kontua ere konplikatzen ari da. Kutsadura gero eta konplexua da. Garai batean, kutsadura honetan genukan, paper fabrikak askatzen zuten lixiba, estoldak askatzen zuten materia organikoa, kaka, eta horrelakoak. Eta horiek oraindik badaude, boitako batzuk kontrolatu egin ditugu, baina gero eta sustantzia kimiko gehiago erabiltzen ditugu, beste gero eta produktu farmazeutiko gehiago erabiltzen ditugu. Gizarte oso medikalizatu badaukagu, gero eta zaharragoa badaukagu, eta hemen daukazutena da, Ebro ibaiaren arroa, eta hemen behan gure lagun batzuk, ingurumen kimikari batzuk, egindako azterketak bertan agertzen dira farmako desberdinen kontzentrazio. Hemen daukazuten T9 hau, Iruña azpian etxauri da, eta begiratu bertan denetatik topatzen dela. Beta blokeatzaileak, antiinflamatorioak, antibiotikoak, antidepresoreak eta bar. Araztegiak martxan jarri ditugu, baina araztegi hauek ez daude diseinatuta gaur egun iristen zaien guztia desegiteko. Hortaz, rotok arrazoi, rotok son aguas medicinales llevan restos de todo tipo de fármacos. Eta ala da. Beraz, orain badaukagu arazo bat araztegiekin, asko hobetu dute uraren kalitatea, baina oraindik isurtzen duten hondakin hori koktel oso konplexua da. Analizatzen dugunean ikusten dugu,
nahiko garbia dagoela, baina ongi analizatzen baldin badugu sustantzia eta ageri diren bertan denetatik topatzen dugu. Eta problema da, ez dakigula horien eragina zein den. Ez dakigu ikusten duguna da garai baten ibaiak guztiz kutsatuta zegoela, araztegiak jarri ditugu martxan, hobetu egin da, baina edozein ibai puntu hartzen baldin badugu, zaila da ikuste horren eragina lehenagotik, goragotik ibaia zigortuta baitator. Eta honek eraman gintuen planteatzera posible ote zen ekosistema mailako esperimentu bat egitea. Posible ote zen apropos kutsatzea erreka bat, araztegi baten hondakinekin. Eta bueno, erokeria dirudi, eta agian hala da, baina kontua da, hitz egin genuela, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, Ura Agentziarekin, Gipuzkoako Uren Kontsortzioarekin eta bestin bat erakunderekin, eta esan zigutela bai ez ideia ona zela. Orduan zer egin genuen? Hemen daukazute obra bat egin behar izan genuen, hau egin genuen Apraitzen, Apraiz da Elgoibarrak azpian dagoen araztegi bat, eta jasotzen du 90.000 biztanleren hondakinak, gutxi gora bera. Hor tratatzen ditu, oso ongi tratatu ere, eta azkenean hondakin bat, ur nahiko garden bat, eta usain txarrik ez duena askatzen du Deba ibaira. Eta Deba ibaian ez da ikusten honek eraginik baduenik. Baina pentsatu Deba ibaia lehenagotik nahiko zigortuta datorrela. Hau da, beste hainbat araztegien hondakinak jaso dituela, bai Bergarakoak, edo bai Arrasatekoak, eta beste hainbatetakoak. Eta beste alde batetik, justu araztegiaren ondoan badago beste errekasto txiki bat, Aparaizko erreka, hemen ikusten duzutena, bideoan ikusten duzutena, eta orduan eskatu genuen baimena, hondakin honen zati bat, onera desbideratu, eta erreka honen azkeneko metroak kutsatzeko, hondakin honek Deban daukan diluzio maila berberarekin. Diluzio maila da gutxi gora bera, 1,4 oso diluituta. Eta hortaz egin genuen BAFI deitzen zaion esperimentu mota bat, BAFI da inglesetik heldu da, Before After Control Impact, horrek esan nahi du bi errekalde ditugula, kontrol bat goian, inpaktu bat behean, biak aztertzen ditugu inpaktu hasi aurretik, irikitzen dugu txorrota da, hemen ikusten duzuten dago, urte betez kutsatzen dugu beko partea eta urte hartan konparatzen ditugu goikoa eta bekoa ikusteko ze alde dakarren guk sortutako isurketa horrek. Eta aldagai pila bat neurtu egin dituen, komunitateak, mikrobiotatik arrainetara, bazkasareak, ekosistema funtzionamendua, antibiotikoekiko resistentzia jendeak eta beste hainbat. Ikusten zuten bezala, nahiko isurki gardena da, usain txarrik ez du, eta horren eragin ikusi nahi genuen. Gure harridurarako, neurtu genituen aldagai gehienak nabarmen aldatu ziren isurketa honen eraginez. Hemen goien daukazutena da errekaren autodepurazio gaitasuna. Errekak daukan fosforoa atxikitzeko gaitasuna. Kolore urdinean da kontrol tramoa, gorrin inpaktu tramoa, eta hau da ze momentutan hasi egin duen isurketa. Beraz, isurketa hasi aurretik bitramok berdin funtzionatzen zuten, gora bera dauzkate, beti gertatzen direnak, urte sasoiarekin, hasi isurtzen, eta bapatean, eta oso nabarmen murriztu zen beheko tramoak zeukan gaitasuna fosforoa kentzeko urari, erreka autodepuratzeko. Gauza bera gertatzen da antibiotikoekiko resistentzia jendeak aztertzea. Isurketa hasi aurretik bitramuek berdin zeuzkaten, isurketaren ondoren askoz ere antibiotiko resistentzia jende gehiago topatzen genituen inpaktu tramoan, tramo esperimentalean. Eta honek esaten diguna da, nahiz eta ongi araztu hori, jarraitzean duela izaten eragin bat, eragin txiki bat, baina pentsatu eragin kronikoa dela. Eta kasu honetan, genukan diluzio maila zen 1,4, eta pentsatu beste zenbait lekutan askoz ere konzentrazio handiagoak topatzen ditugula. Esate baterako, Katalunian egin izan ditugu zenbait ikerketetan, errekak daraman ur guztia depuradoretatik heldu da. Araztegietatik heldu da. Beraz, ez da 1,4, baizik eta 1 pentsatzen dugu hor askoz ere eragin handiagoa daukatela isurketa hauek.
Bueno, dena dela, esaten duen bezala, uraren kalitateak hobera egin du, baina bien bitartean jarraitu dugu habitata kaltetzen. Errek asko dauzkagu, hemen ikusten zuten bezala, kanalizatuta, estalita, presaz beteta, urak entzen diegu. Hemen daukazute esateaterako Eusko Autonomia Erkidegoan zen erreka zati dauden kanalizatuta. Begiratu, ia dena dagoela kanalizatuta. Milaka presa dauzkagu, milaka mota guztietako obrak. Eta orduan, honek ere pentsatzen dugu izan dezakela nahiko eragin handia errekaren gainean. Noski kanalizazio horiek alde batetik beharrezkoak dira. Beharrezkoak dira gero eta uholden arazoa handia dukagulako. Euria egiten duenean, hori asko egiten duenean, uholdeak izaten ditugu behin eta berriz. Esate baterako, okerrezpan dago Beasain hemen inguruntan dago, Urumearen beko partean uholdea handia dauzkagu, eta jendeari galdetzen zaionean zer ari den gertatzen beti errua administrazioa duka. Diputazioak ez duela, ibilguak ez dituela jargitzen, ura agentziak ez duela bere lana egiten, eta bar. Bueno, zergatik gertatzen da. Kontua pixkat konplexuagoa da. Eta hemen daukazute esate baterako uholde gehien daukan Euskal Herriko zonatako bat. Urume ibaia Astigarraga inguruan. Begiratu 1994 urteko argazki bat eta begira 2011koa. Erreparatu ze distantzia zegoen orduan ibilgutik lehenengo etxetara, eta begiratu orain nola etxeak ez, fabrikak ditugun ertzertzean, etxeak ere bai. Orduan, 1994 urtean uholderen bat gertatzen bazen, asko eta baratzak eta letxuga batzuk eta aza batzuk ondatuko zituen gaur egun asko zire kalte handiagoa daude. Hortaz, ez da horren beste, nola aldatu erreka, hor ere zerbait izan daiteke, baina batez ere da hurbildu egin garela errekara, ibaitara. Eta hor badago arau oso garrantzitsu bat. Uholdeak ez gertatzeko modurik seguruena da urruntzea ibilguetatik. Beste kontu bat, beste arazo handi bat daukagune dira zentrale hidroelektrikoak. Eta hantaz ere ikerketa desente egin izan dugu. Zentrale hidroelektrikoak arazotzat hartzea badakit gaur egun ez dela oso popularra. Hain zuzen, klima aldaketa sortzen ari gara, berotegi efektua, erregai fosilen erabilpena murriztu nahi dugu, eta energia berriztagarriak alternatiba oso eskaini dezakete. Eta hala da. Kontua da, energia berriztagarri hauen balantzea ere ikusi beharko genukela. Ikusi beharko genuke zenbat energia sortzen duten eta ze kalte egiten duten. Euskal Herrian batez ere dauzkagu zentral hidroelektriko txikiak, eta hauek funtzionatzen dute, hemen daukezute hau asura errekan da, esate baterako, presa txiki bat dago, presa txiki horrek uraren parte bat desbideratu egiten du, kanalontatik doa, eta ez errekaren ibilgutik, parte oso handi bat izaten da, uraren 80% hemendik doa eta ez errekatik. Gero tuberi batetik, turbinara doa eta errekara itzultzen da. Hemen daukazute eskema. Kontua da, Gipuzkoan bakarra, baditugula 60 zentral elektriko inguru. Errekak guztiak daude urik gabe, urez oso murriztuta, ura kanaletik dalako eta ez ibilgutik. Eta kontua da, 60 zentral hauen ekoizpena guztira dela gutxi gora bera 4 haizerrotek ekoitziko luketuna adinakoa. Beraz, 4 haizerroten energia ekoizteko gure errekak guztiak kaltetzen ditugu, nik uste dut hor zer pentsatu izan beharko genukela. Ze kalte ditu zentral elektrikoak? Batez ere aldatzen dena da, kaltetzen dena da ibaiaren habitata. Hemen daukazute, Añarbe erreka da Gipuzkoako erreka onentxunetako bat, eta ikusi zenbat ur daraman, ze zabalera daukan, justu Berdapioko presan gainean dau, eta pixka bat berago, hemen daukazute presak askatzen den ura, uskeri bada. Zeik askatzen du ur kantitate hori, ez dutelako lortu gehiago
tapatzea atea, eta begiratu hemen behan ze errakasto xistrina gelditzen zaigu. Ia urikestua, ur hori gainera askoz geldoago da, geldoago joatean gehiago erotzen da, hor arazo pila bat sortzen dira. Hemengo beko argazki hauek dira izokinak, Leitzaran ibaian aterata daude biak, eta Leitzaran ibaira ja izokinak igotzen dira berez edo diputazioaren laguntzarekin, eta printzipioz ibai oso itxuroso, Natura 2000 zarean sartuta dago eta bar, eta horrela igotzen dituzte izokinak, bertan ugalduko diren esperantzarekin. Ze gertatzen da, argazkian ez da osongi ikusten, baina izokin honek esateaterako egatxa kanpoan dauka, ez da kabitzen errekan. Ia urik ez doalako. Eta, esan dakoa, ur oso gutxi, oso geldoa, eta bar, azken horrek problema handiak sortzen ditu, eta izokin asko hiltzen dira, besterik gabe ez dutelako bizirik irautea lortzen. Eta ezkerreko honek behirazen mantxa ditu, mantxa hauek dira ondioak, gainen azten da erizezkinak, eta oso osasun egoera txarraren seinale. Zentralek ez dituz soilik kaltetzen erreketako bizidunak, baita kanpokoak ere. Hau, nire anai batek egindako ikerketa bada, ez naiz ni elosegi hau beste bada, baina berak egin zuena zen Ugako kanala, Ugazko kanala, hau dago Ezkurran, Urumeako haranean, astero kanal hori bisitatu zuen. 10 kilometro kanal dira, eta kanal hortan barrena ibiltzen zen, eta ikusten zen ze animalia hilak topatzen zituen. Hemen dituzte 3 orkatz esateatrako, eta hemen 3 putre, 3 sai. Bi urtetan, topatu zituen kanal hortan hila 125 etxabere, ardi, jauntza, behor, eta bar, 4 zakurre dokatu, 34 ungulatu basati, bai orkatzak, basurdeak eta olakoak, harrapariak denetatik. Harrigarria da nola arraio hilditezken putreak olako kanal bat. Besterik gabe udazkenean, hemen ikusten duzuten bezala, dena ostoz beteta dago, hor erdian egon daiteke flotatzen hilik orkatz bat, putreak uste dute hau lurra dela, ez ura, barrura sartzen dira eta ito egiten dira. Pixka bat, eskala ikusteko, 125 etxabere 2 urtetan. Hau Nafarroa da eta 2000 urteren bueltan egindako ikerketa da. Gogoratu nahi dizuet, Nafarroan 2000 urteren inguru hortan, abeltzaintzak zeukan arazo handiena omen zen kamil hartza. Hartza bakar bat geratzen zen, Nafarroa tarteka sartzen zena, eta Isaba, Urzainki eta inguru hortan tarteka arlo beste hiltzen zituena. Urtean hiltzen zituen 20-30 bat ardi. Eta hori zen arazo handia. Kanal honek urtean hiltzen ditu 30 ardi edo behor. Eta 10 kilometro kanal besterik ez dira. Nafarroan daude milaka kilometro kanal hau bezin hilgarriak. Eta hontaz ez peinorkitza egiten. Beraz, hau beste arazo handi bada. Eta pixka bat ikusteko zein kanal hauen eragina, proportziosoa begiratu behar da. Hemen daukagu Leizaran erreka, lehen esan dizuet, Euskal Herriko onentxunetako bat ere badela, eta hemen daukazute Gipuzkoako partea, Nafarroko muga justu hementxe dago, eta hemen dago Andoain. Hor ditugu 25-30 kilometro erreka, ia utxik dagoen aran batean, 2 basarri besterik ez daude, eta basaguntza jarduera batzuk bai, baina besterik ez dago, zentralak izan ezik. Hor hainbat presa daude, hainbat kanal daude, ura errekarik entzen diotenak. Eta horren kantitatea ikusteko hemen daukazute eskema bat. Berriro ere, hau da Nafarroko muga. Arrastoitako bakoitza da ibaiadar bat, ura dakarrena. Zabalera, arrasto bakoitzaren zabalera de Maria, markatu. Eta ikusten duzuten bezala, Gipuzkoara sartu bezin laster, plazaolako presak, ur de Mari gehienak kentzen dio horrekari. Kanalean eramaten du zentralera arte, zentralak askatzen du bai, baina berriz ere beste presa batek kentzen dio. Eta gero beste presa batek. Eta hemen, bypass bikoitza daukagu. Beraz, urik ez du errekatik eta hor guztia kanaletatik doa. Eta hori, esan bezala, kalte handia da.
Esan dizuet, hau Natura 2000 sarean dagoela, eta Natura 2000 sarea, eta Europa mailan daukagun babesgune sare bat, espezie mehatxatuak babesteko. Ze espezie, hemen esaterako izokina eta ursatua, orain ikusiko dugun espeziea. Biodibertsitatea lehen esan dizuet, gainbeheran doala orokorrean, eta arriskua handien dagoela ibaietako biodibertsitatea, eta biodibertsitateaz pentsatzen, jende gehienak pentsatzen du atza, katamotz, tigre eta olakotan. Bueno, bai, olakoak badira, baina beste gauza asko ere baditugu. Eta Euskal Herrian daukagun gauzik interesgarrienetako bat, hemen da, ursatorra. Ursatorra edo Pirineotako mutur luzea, desman gazteleraz, da genero endemiko bat, penintsulan bakarrik biziena, eta erreketara lotuta dagoena nahita nahiaz. Pirineon bi aldetan, iparraldean eta zein hegoaldean bizi da, Galiziaraino iristen da, Portugalen ere lekuren baten edo beste bat dago, baina hemen ikusten dute garai baten zein zen bere banaketa eta gaur egun zelekutan dago. Leku gehienetan ja galdu egin da. Eta galera hori gertatu da, baita Euskal Herrian ere, eta baita gero eta kalitate hobea daukaten erreketan ere. Orduan, ez dakigu oso ongi zer gertatzen den, eta horregatik ari gara espezie hau ikertzen. Hemen daukazuten ursator hau, harrapatu berria dugu eta irrati gorgailu bat itsatsi diogu Bizkarrean, ikusteko nondik nora mugitzen da. Bueno, hortaz, espezie hau aztertzen ari gara, esan da, hemen daukazuten neska hau ari da aztertzen, hau da, Amaiur Esnaola, tesia bukatzen ari da justu horrentxe ursatorrarekin, eta orduan ikusi nahi dugu ze gertatzen da. Gure ustez, espezie honek daukan arazoa da populazioak zatituta daudela. Eta populazioak zatituta daude kanalak gaztentzako trampa direlako. Hemen daukazute, hau da, ibaia, Goizu eta gutxi gora bera hemen dago. Hemen dago Artikutzako partea, Añarbeko urtegia eta Donostia hemen geratuko litzateke. Bueno, Urumea ibai osoan zegoen duela 30 bat urte ursatorra, eta gaur egun bakarrik geratzen da Asura eta Ollingorretan, eta bakarrik Artikutza inguruen, eta gero hemen puskatiki baten Añarben. Orduan, ze problema uste dugu daukala, esate baterako Artikutzan oso populazioanak daude, gero pixka gehiago hitz eginen dut hortaz, eta populazio honek egiten dutena da gazteak esportatu. Gazteak kanpora leku aukera bila. Eta abiatzen dira gazte hauek, abiatzen dira gazte hauek hemendik bera esate baterako, eta iristen dira ugaldeko presara, hau da, lehenbiziko presa ibai horretan. Eta orduan erabaki behar dute, edo ia agortuta daun errekauntatik, edo kanal horren itxura hona daukan kanalontatik abiatzea. Gehienak kanala hartzen dute, eta turbinatan hiltzen dira. Beraz, hemen badaude, ursatorrak hemen badaude, baina beste habitat potentzial pila badauzketen non bizi zitezken, baina bertara ez ditezke iritsi zentralen eraginez. Hori da uste duguna. Orduan ari gara, esan dizuetan bezala espezie baztertzen, eta erakutsi dizuetan bezala, espezie banako batzuk harrapatzen ditugu, itxasten diegu irrati gorgailu bat Bizkarrean, eta gero gau batzuk ematen ditugu jarraitzen 5 minutura ikusten non dauden. Non dauden, zer koordenatutan dauden, zer gau ez da tutik ikusten errekan. Hurrengo goizan errekara itzultzen gara, eta ikusten dugu, hemen daukazute, ze habitat mota dauzkagun. Hemen ikusten duzute, esaterako parte bat urlasterra dela, beste parte bat urbarea, ura poliki mugitzen da, baina sakonera txikia, eta beste parte bat aputzua, asko ere leku sakon dago. Eta, orduan ikusten dugu, gau ez hartutako kokapen horiek zehazki non zeuden, ze habitat motatan zeuden. Eta hemen daukazute ursatorren ibilera Elama errekan, Artikutzan, eta Leitzaran. Bueno, hemen daukazuten rifle hau da urlasterra, zer urlasterretik dena urlasterra den puntu bateraino. Hemen daukazute putzuak eta hemen dauzkazute urbareak. Hemen erdian baldin badago, esan nahi du, 3 habitat hauetatik berdintxu dagoela. Esate baterako, hau da, 14. ursatorrak bere bizilekuan daukan urlaster, putzu eta urbare proportzioa.
Eta fletxaren punta, geziaren punta da erabiltzen duela. Orduan fijatzen bazarete, animali guztiak, hau kenduta, hau oso ez dakigu animalio berotuta zegoen edo zer, nahiko arraroa da, beste guztiek begiratzen dute onera. Hau da, askoz ere denbora gehiago ematen dute urlasterretan, berez urlasterrak duten kantitatea baino. Ez? Oso urlaster zaleak dira, putzuak ez dizki bat ere gustatzen. Honak, ze garrantzi du? Bueno, hemen daukazute Leitzarran ibaiaren bi argazki, batetik bestera 4 eguneko aldea dago, eta aldatu den gauza bakarra da zentrala martxan jarri dela. Orduan, erreparatu ezkerreko argazkian ze zabalera handia daukan errekak, ze korronte dagoen, eta berriz, bigarren egunean, uraren 90% kanaletik doanean, erreka xistrin bat geratzen zaigula eta askoz ere geldoago doana. Beraz, ura errekatik ateratzen, ari gara habitata uzkurtzen, txikiagotzen, azalera gutxiago daukan animali honek bazkabilatzeko eta geldotu egiten dugu, beraz, beretzat txarrago bilakatzen dugu. Eta hor gabiltza, ur agentziarekin eta, posible ote den, zentralen jarduera ur satorren beharretara moldatzea. Gogoratu hau Natura 2000 sarea dela eta helburuetakoa dela ur satorraren populazioa mantentzea. Hau nola egin daiteke? Hemen goian daukazuten Leitzarran ibaiaren zati bat, 500 metroko zati bada, eta bertan mapa bat egiten dugu, zerekutan daukagun urlasterra, urbarea eta putzua. Eta hemen eskuinean daukazute, errekan 5.007 litro segundo zijoazen egun batin, nahiko errekazia zegoen eta begiratu den urlasterra dela. Beste egun honetan, 1.100 litro segundo zijoazten errekatik eta orduan askoz ere urlaster gutxiago dago eta askoz ere urbare eta putzu gehiago. Eta egun honetan, 172 litro segundo bakarrik zijoaztela askoz ere putzu eta urbare gehiago dauzkagu. Beraz, urak entzen digun denean, gero eta habitate txarrago egiten dugu eta hemen behian daukazutena da emaria eta urlasterren azalera. Grafika honek edo gantzeko batek lagun dizaguket definitzen zenbat ur utzi beharko ursatorrari. Gogoratu nahi dut, egun honetan 172 litro segundo zijoaztela errekatik, baino kanaletik zijoaztela 2000. Beraz, ura egon bazegoen. Gertatzen dena da, kendu egiten dugula errekari. Lehen esan dizuet uraren kalitatea hobetu egin dugula, habitataren kalitatea txartu, eta lan asko egin dira, egin dituzte foru aldundiek, ur agentziak, udalek, habitata hobetzen. Presak bota dira, hemen daukazute Urumean Mendarazko presa edo Inturiako presa Leitzarranean, lehen zeuden kanalizazioak txukundu egin dira, erreka erabat zuzenduak meandroaz eta konplexoak bilakatu dira eta horrelako gauzak. Baina, horrelako lanetan hasi behar baldin badugu, iruditzen zait garrantzitsua dela planteatzea zer egin nahi dugun. Eta zer den ibai bat errestauratzea. Eta iruditzen zait hori garrantzitsua dela ze batzutan horrelako gauzak ikusten dira. Ezkerrekoa Madrile inguruko argazki bat da, eskuinekoa Abila, eta bietan ehundaka mila euro gastatu dira, eta norbaitek erabaki du ibai horiek behartzuten soluzioa hori zela. Ez dakit zuei zer iruditzen zaizuen, baina nire iruditzen zait hori dela beko etxe homo horren errestaurazioaren antzeko zerbait. Agian polita da, emakume horri gustatzen zitzaion egin zuen margoa, baina ez zeukan zer ikusirik jatorrizkoarekin. Hortaz, ibaien errestaurazioa zer litzateke? Litzateke jatorrizko egoerara itzultzea edo jatorrizko egoera horretara hurbiltzea. Eta nola definitu dezakegu jatorrizko egoera eta egungo egoera? Ibarko genuke ze egitura genituen eta ze funtzionamendu genuen. Zer da egitura? Ibai baten egitura definitzen du batetik ibilguaren formak, uraren kalitateak, ze komunitate dauzkagun, eta funtzionamendua da ibaiak egiten dituen gauzak. Ibaiak ura hornitzen du, ura arraztu egiten du, arrainak ekoizten ditu eta dara. Eta denborarekin galdu egin ditugu biak. Galdu egin ditugu esateaterako ibarbasoak. Eta ibarbaso horiek oso onak dira ertzetako erosioa kontrolatzen esateaterako. Funtzio bat ere galdu. Orduan, gaur egun ibai asko dauzkagu oso handiatuta, eta saiatu beharko nukena da
bere jatorrizko egoerara eramaten. Egoera erantz eramaten esan da. Ez oso zaila izan den zaigu bertara iristea, baina behintzat saiatu bertara hurbiltzen. Kasu batzutan nahiko erraza da. Bi argazki horiek begiratu eta esaidazte zein gustatzen zaizuen gehien, zein iruditzen zaizuen naturalen. Okerrezkoan dago, guztiok esan duzute eskuinekoa, beraz, honek esan nahi duena da, ezkerreko nerbioi bai hori saiatu beharko genukela aldugun heinean eskuiko artibai errekaren itxurara eramaten. Bueno, izan daiteke erresagoa, zailagoa, baina pintzat norabidea argi dugu. Eta kasu honetan, bi erreka, bi hauek errenterian daude, batetik bestera kilometro bateko aldea dago, bietan uraren kalitatea ezin hobea da, baina biak oso desberdinak dira beste alderdi bati erreparatzen badiogu. Argazki pare hau mundu osoan erakutsi izan dut, eta jende gehienak esan dit eskuineko erreka dagoela, latxeko erreka dagoela ondo, ezkerrekoa dagoela gaizki. Horrek esan nahiko luke, ezkerrekoa aldatu egin beharko genukela eskuinerantz eramateko, enporroiek edo kendu beharko genituzkela. Baina pentsatu pixka bat, zein da naturalago? Zer da naturala basoetan? Basoetan naturala ez da zuhaitzak azten direnean norbait etortzea, haiek moztu kamioetan kargatu eta eramatea. Natura zuhaitzak zartzen direnean, hiltzea eta erortzea, eta bitako batzuk erortzen dira errekatan. Inor, ibili baldin bada, ez dakit, Kanadan, Alaskan, Zelanda berrian leku basatixak samarretan ikusiko zen bertako errekak hemengoak baina askoz ere zikinagoak, kaotikoak direla, naturalagoak. Eta hori da hemen daukaguna. Egurri pila honek gainera, funtzio pila bat egiten ditu, begiratu hemen nola area metatu duen, orbela metatzen duen putzu bat sortu du, eta hauek garrantzitsuak izan daitezke. Adibidez, Euskal Herrian arrantzaleak nahiko kezkatuta daude lertxunekin edo gartzekin, arrainak harrapatzen dituztelako eta egia da, arrain pila diaten dituzte. Horrein pentsatu, arrainentzat non da izkutaleko erresagoa? Ezkerreko hontan edo eskuinan, zalantzarik gabe, ezkerrean. Non dauzkagu habitat mota desberdin gehiago, zalantzarik gabe, ezkerrean. Orduan, munduko beste leku batzutan, badakigu erreka naturalak, ibai naturalek egur hil pila badutela, badakigu Euskal Herrian mendetan barrena egur hau atera egin izan dugula, edo erabiltzeko, edo arriskutsua iruditu zaigulako, eta horrek asko pobretu duela gure ibaietako habitata. Honen inguruan, egin genuen esperimentu bat, Añarbe errekan, eta Añarbe da urmeren adarretako bat, ur kalitate ezin hobea dauka, bertan hainbat espezie mehatxatu bat daude, lehen aipatu dudan ursatorra esaterako, eta bertan daukagu Añarbeko urtegia, 54 hektometro kubiko urtegi bada, oso handia, oso garrantzitsua, Gipuzkoarren erdia urez hornitzen duelako. Duela 20 bat urte, egin ziren ikerketa batzutan ikusi zen batetik, espezie mehatxatu batzuk gainbehera zihoaztela. Ursatorra esaterako desagertzen ari zen. Eta ikusten zen baita ere, urtegiaren buztanean, atzeko partean, izugarrizko orbel kantitate handiak iristen zirela. Orbel hau urtegian arazo bat izan daiteke. Ze orbela usteltzean oxigena kontsumitzen du, eta oxigena kontsumitzeak ekar dezake ur kalitate arazoak metalak mugitzen dira, eta beste bat arazo izan daitezke. Eta orduan, aritu ginen Aiako Harriko Parke Naturaleko patronatuan eztabaidatzen zer egin ote zitekeen. Bagian, ibai ertzeko basoak gutxitu, edo planteatu genuen ez dut ziren bi arazo horiek, espezie mehatxatuen gainbehera, eta orbel sarrera handiak prozesu beraren edo arazo beraren ondorio. Ez dut zen gure errekak dutela materia organikoa atxikitzeko gaitasun eskasa. Alegia, dauzkagula errek asko hemen eskuineko bezalakoak eta ez ezkerrekoak bezalakoak. Eta orduan, planteatu genuen proiektu bat, lau errekartu genituen, atsegin xorok 2 metro dauzka zabal, Añarbek dauzka 12, eta lehen aipatutako bazi horietako bat planteatu. Erreka bakoitzen alde bat kontrolerako, beste bat esperimentu egiteko, 8 erreka alde horiek aztertu, eta beko partean enbor pila bat sartu. Eta ikusi nola gertatzen zen, ibilgua, sedimentuak, materia organikoa eta beste hainbat gauza. Eta funtsean egin genuen, hau da gure
alde esperimentaletako bat, nola zegoen, eta ingenieritza bateri esan genien, bueno, hola nahi dugu. Enbor hauek hola sartu behar dituzute. Baina ez genuen hauekin oso modu kalkulatuan. Azken batez, guk ez dakigu non egon behar duten enborrak. Hori errekak berak daki. Bota enborrak eta errekak mugituko ditu. Bueno, haure, etzen izan oso ze bertara ez daitezke makinak sartu, eskuz egin beharreko lana izan zen, leku babestua da, eta bar, baina, bueno, aste batzuk pasatu genituen, edo pasatu zituzten langileek presak eta bar sartzen, ahalik eta gauza naturalena edo egiten. Eta hemen daukazute, errekabitako bat, Malbazar, nola zegoen aldez aurretik, ondoren nola zegoen, Ainarbekoa, presa hauekin, edo lehen erakutsi dizudan latxe, aldez aurretik, eta ondoren. Honen eragina. Hemen daukazute, Ainarbeko errekalen esan dizuet, hau zela hemen handiena, 12 metro zabal, eta fijatzen bazarete, dena dira harri kozkor nahiko handiak. Eta harri pixka bat zegoen, baina oso harri mantxa gutxi. Bueno, leku bera, urtebete beranduago, guk hemen bi enbor hauek sartu genituen, eta gero gainontzekoak dira errekak beherak ekarri zituenak uholdetan, zuhaitzak mugitzen dira, eta egintzen gero eta presa handiago bat. Orain erreparatu, honi, hemen dagoen neska honi, ez dagoen enbor baten gainean, baizik eta hemen atzean dagoen are barra honen gainean. 110 metroko are pila bat, 15 metro, 10 metro zabal, ia 2 metro sakon. Are hau guztia, urtebeten pilatu zen bertan, hortze delako enbor horiek. Enbor horiek hor egon izan ez balira, urtegira nio sartuko lirateke, ez dakit ez dut kalkulu egin zenbat metro kubiko diren, baina horrek esan nahi du urtegian ur kantitate hori gutxiago sartuko litzatekeela. Ez bakarrik area, baita ere pilatzen ziren beste elementu batzuk, orbela. Hau da, astebeten pilatu zen orbela errekabietako batean, eta hemen daukazute berriro ere kontrolak dira urdinak, gorriak dira esperimentalak, eta honek markatzen du, lerra honek markatzen du non sartu genuen egurra, eta ikusi, egurra sartu eta gero eta diferentzia handiago dagoela kontrol eta esperimentalen artean, iritsi zen 12 eta 30 aldiz orbel gehiago izatera. Orbel hori horra txikitzen zen, eta bertako ornogabeak desagarrarazi egiten zuten. Beraz, orbel hori ez da iristen, edo askoz ere gutxiago iristen da urtegira. Eta esan dizuelen, urtegian arazo bat izan zitekeela. Bertako kudeatzaileak kezkatuta zeuden arrainekin. Ari gara presak egiten, egur presak, hori arrainentzat txarra izan daiteke, hain zuzen presak ari gara zen leku askotan porlandezko presak. Eta, bueno, datuek erakuste dute ez, arrainei izugarri gustatu zaizkiela egur presa hauek. Hemen daukazute zenbat amu arrain zeuden, esateaterako atsegin soron, aldez aurretik egia etzegon alderik, egurra sartu hasieran etzegon, baina udazkenen askoz ere arrain biomasa altuagoak topatzen dira egurra sartu egun lekuietan. Izugarri gustatzen zitzaien egur hori. Hain zuzen, enbor tartean bizi dira, horra goten dira babestuta, eta bar. Beraz, proiektu honek erakutsi zigun, berez jende gehienarentzat itxusia litzaken erreka bat, izan daitekeela askoz hobe, ustez oso ongi genukan erreka ura baino. Hau da, askotan pentsatu behar dugula, zer den naturalena, zer zein den lortu dugun egoerarik onena. Eta gure genukan erreka onena, oraindik are hobeki utzi genezakela, bakarrik lan txiki batzuk eginez. Bueno, nik uste dut honek kudeatzaileen arteaneko eragin izan zuela. Txipa aldatu zien bertako kudeatzaile askori, eta geroztik leku askotan eskatu digute egurra sartzea. Batzuetan ideia hona da, beste batzuetan ez dut esan nahi leku guztietan enborrak sartu behar direnik. Baina kezka bat geneukan. Hau da, arrain gehiago genitun, ornogabe gehiago, baina baita ere diru asko kostatu zen. Hau da, obra horiek azkenean garestiak ateratzen dira. Eta horren, planteatzen genduen ze punturaino merezi ote zuen egindako lanak. Eta nahi genuen jakin dirutan bakarrik pentsatuta hori ona onuragarria edo txarra ote zen. Guk dirutaz ezer ez dakigunez, gonbidatu genuen hemen daukazutean Vicent Sakuña, berana da, katalanek badakizute diruz baino asko gehiago dakitela.
Eta eskatu genion egitea balantze bat. Eta hau da, berak egin zuena. Batetik, dauzkagu ekosistema naturalak, ekosistema hauek dauzkate funtzio batzuk, urari atxikitzen diote presabiliek, materia organikoari usten diote horrako gauzak. Horiek zerbitzu ekosistemikoak dira, hau da, gizarteriari onurak ekartzen dizkieten gauzak, eta onura hauek baloratu egin ditzakegu. Esate baterako arrain gehiago dauzkagu, arrain kiloa zenbaten saltzen da, horrek prezioa dauka, edo urtegian ur gehiago kabitzen zaigu, eta zenbat balio du ur horrek. Zerbitzu ekosistemikoak kontutan hartuta, atrentzen zitzaigun erreka metro bakoitzak urteko zentzuela euro bat, 2 euro, metro bat erreka ez da asko, eta erreka hauen balio ekonomikoa 10 aldiz handitu zela. Eta ikuspuntu ekonomiko hutsetik, errepikatzen dut, egindako inbertsiori 10-30 urtetan berreskuratuko genukela. Hau da, olako enborrak sartzea posible den lekutan, onuragarri izan daitekela ez soilik biodibertsitatea hobetzeko, baizik eta zerbitzu ekosistemikoak hobetzeko. Bueno, uz dezagun momentuz Añarbe, aipatu nahi dut gure ibaietan daukagun arazo larrietako bat espezie exotikoak direla, zebra muskuilua, esaterako nahiko ezaguna da, Falopia japonika eta asko zabaldu den landare inbadietzaile bat, bisoi amerikarra, eta hemen daukazute orain da urte batzuk ateraren liburu baten irudi bat, bertan agerri da zein den arrain espezie arrotzen proportzioa, eta ikusten duzuten bezala, txapelduna gara Penintsula Iberiarran, inon baino arrain espezie exotiko gehiago dauzkagu, eta hauek esaten ari nintzen ez, izugarrizko ingurumen kalteak egiten dituzte. Bueno, beraz, nora goaz. Iragana ezin dugu aldatu, egin ditugun gauzak egin ditugu, eta kitxo, ez daukat erremedio hori, baina etorkizuna bai. Pentsatu egin beharko genuke, ze etorkizuna nahi dugun, eta horrek eskatzen dugu planteatzea nolako mundua eta nolako ibaia nahi dugun. Eta lehen, esan erakutsitako adibide batzuk, nire ustez, erakusten dute, ia ezer ez dela ezinezko. Ezinezko den gauza bakarra da, galdu ditugun espeziak berreskuratzea. Beste guztia, gure eskura daukagu. Hau da, izokinak berreskuratu ditugu gure ibaietan, suntsitu izan balitz espezie hori, ezinezkoa izan litzateke izokina berreskuratzea. Bi mezu badira garrantzitsuak, batetik biodibertsitatea kontserbatzea askoa dela, eta bestetik ausardia behar dugula. Ez dugula egin behar beti orain arte egindakoa. Egurra sartze hori izan zen nahiko gauza desberdina, eta bide berri bat erakutsi zigun. Eta bi hauen adibidetzat artikutzan egin ditugun lan batzuk erakutsi nahi dizkituet, eta ja hitzaldia bukatzen ari naiz. Bueno, ez dakit ezagutzen duzuten artikutza. Artikutza Nafarroan dago, Gipuzkoako mugan, berez Goizuetako lurrak dira, baina duela 100 urte Donostiak erosi zituen. Gaur egun dauzkagu Euskal Herriko baso eta erreka honenak, biodibertsitateaz gainezka dago, kalitate honeko urak, eta olako gauza dauzkagu. Lehen egurrila aipatu dizuet, begira presa puska dauzkagu, berez sortu direnako, ez dira guk sartutakoak egin horrek sartutakoak. Bueno, kontua da, gaur egun zergatik daukagu horrelako leku zoragarria. Hain zuzen, garai baten beste edozein leku bezala sekoa zelako. Duela 100 urte minak zeuden martxan, basoa ustiatuta zegoen, ganadua zegoen. Kontua da, Donostiak hotik edaten zuela ura, eta 1902an okerrezpan hau izan zen izurrite bat tifusa Donostiak. Segurazki garai hartan ez zen oso arraro izan, tifusa suertatzea, baina gogoratu Donostian erreginak eta bere korte guztiek uda pasatzen zutela, eta orduan kezkatu egin ziren, eta ikusi zuten erreka oso kutsatuta zegoela. Ez zakiten ez ur hori arrazten, erabaki zuten arro osoa erostea, eta mende batez arroa ia ikutu gabe mantendu dute. Euki dute bakarrik urarentzat. Eta gaur egun da, esan dizudan bezala, urik onena, biodibertsitatea denetatik daukagu. Eta horren seinale asko daude. Esate baterako, gure errekak oso errez uhertzen dira. Euri pixka bat egiten duenean, txokolate kolore hartzen dute. Txokolate hori zer da? Besterik gabe arroan daukagun erosioa.
lurra galtzen ari garela. Hemen daukazute Oiartzun erreka, 2014ko egun batean, eta egun berean handik ordu betera Urdailuko erreka, Artiputzan dago hau, biak oso hazita daude, baina begiratu hau txokolate kolorekoa dela eta garden dagoela. Honek asko erakusten digu Artiputzako egoerari buruz. Bueno, duela urte batzuk 2013an, Donostiako udalak eskatu zigun egitea bertako erreken balorazio bat, egin genuen eta bikaina. Eta bai, bikaina baino, galdetu ziguten, zerbait egin dezakegu oraindik gehiago hobetzeko? Joño, hola pentsatuta, bai, bida baditu zuten, 7 presa txiki, hemen dago itako bat, presa txiki hauek oztopo dira arrainentzat, zergatik ez dituzte botatzen. Bale, eta 7 presa txiki bota egin zituzten. Hau zen 2014 urtea. Eta geroztik, askoz ere erresago zaie arrainei, usatorrei eta hor barrena mugitzea. Eta 2014an esan genien, bueno, presa handi bat gelditzen zaizue, Enobitako presa. Zergatik ez duzute kentzen. Eta, bueno, esan zioten hortaz, ez da pentsatu ere burutik egina zaudete. Bueno, hitz egin dezan pixka tontaz, Enobitako urtegi hau 1953 urtean eraiki zen, 42ko presa dauka, eta 1,6 hektometro kubiko biltzen ditu, baina eraiki zituen momentuan ikusi zuten arazoak zetela, arazo geologikoak. Ezkerreko magalontan, magalau karstifikatuta dago eta presa lertzeko arriskua izan zitekeen. Hori dela eta presa honek beti eman zituen arazoak, eta berandago, 1976 urtean, Añarbeko urtegia eraiki zen. Geroztik Enobitako gero eta gutxiago erabili zen, eta azkeneko urte askotan ez zen erabili. Eta orduan guk esaten gainien Donostiako udalekoi ez ote zen dobe kentzea. Bueno, hasieran esaten zuten pentsa ezina zela, baina gero hasi ziren kontutan hartzen, bueno, mantentzeak gastu badakarrela, gastu handi bat. Ze presa guztiek bere arriskua dauzkate eta arrisku horiek saihesteko behar dituzte hainbat tresna eta bar. Eta erabaki zuten ez hobe zela presa kentzea. Hau da, Europan kendu den presarik altuena. Eta, bueno, hori dela eta pentsatu duen oso aukerana zela ikertzeko, zer horrek ze ondorio dakartzen. Eta momentu enten ari gara BBVA fundazioaren laguntzarekin horren ikerketa bat egiten. Hau da, gure hipotesi sorta, nola zegoen presa, gero ustean ze gertatuko den, eta gero ze aldaketa etorriko diren errekanbeko partean, goian eta beste bat kontuta. Eta hau da, gaur egun presa honen egoera. Argazki hau da, iaz urtarrilan, otsailean ateratakoa, hau da joan den astean ateratakoa, ikusi ze aldea dagoen, hau da iaz uztailean ateratako argazki bat, hau da orain nola dagoen, dena berdetuta. Beraz, hemen guztiz artifiziala zen habitat batean, ia ezer ez zeukan leku batean, sortu dugu berriz ere erreka bat, erreka hori egunetik egunera hobetzen ari da, ornogabeak kolonizatu dute, gero eta funtzionamendu naturalagoa dauka, eta bueno, urte gutxi diren buruan, hau basoak estaliko du eta eukiko dugu. Euskal Herrian daukagun arenik onenean, zegoen puntu beltz bat kenduko dugu. Eta lehen esaten dizuena, hau 2014 urtean pentsa ezina zen, 2020 urtean egina dago. Oraindik, lanak ez dira bukatu, baina orokorrean esan dezakegu egina dagoela. Bueno, ja bukatzeko, aipatu nahiko dugun oso joera kezkagarri bat ikusten ari naiz, badakizute azkenik urteetan pinuak ze arazo izan duen xingola marroi famatu horrekin. Izugarrizko matarrasak izan dira hainbat lekutan, mindazkatzuten hauek Bizkaian daude, baina Gipuzkoan ere antzekoak dira. Eta matarrasa horiek inpaktu handia dakarte errekan, guztin pila bat eta bertara iristen da. Baina, jemesko kezkatu da pinudi hauek kontserbatzeko edo salbatzeko kobre oxidoa botako duten, eta horrek ze inpaktu izan dezaken, nik uste dut hori nahiko gauza kezkagarria dela. Baina, are gehiago kezkatzen dugu, gero zer etorriko den. Eta ikusten ari garena da, leku hauetako gehienak ari direla eukaliptoz estaltzen.
Orduan, eukaliptuz guztiz estalita dauzkagun zenbait eskualde baditugu Euskal Herrian, eta benetan bertako biodibertsitatearentzat eta oso gauza kezkagarria da. Orduan uste dut hau honek zer pentsatua eman beharko ligukeela. Bueno, beraz, lehen esaten ari nintzen bezala, biodibertsitatea kontserbatzea ezinbestekoa da, ausartak izan behar dugu, ez dugu konformatu behar dugun honekin, eta lehen esan dizuedana kontserbazio eta aurrerapen dikotomia hori faltsua da. Ez da egia garestigia dela ingurumenean inbertitzea da gizakiaren bizikalitatean inbertitzea. Zergatik kontserbatu hortaz ibaiak? Nik uste dut ibaia kontserbatzeak eskatzen digula ingurumena kontserbatzea, eta azkenen hori dela bidea gure seme-alabentzat etorkizuna bermatzeko. Askotan pentsatzen dut, datozen belaunaldiek epaituko gaituztela. Hemendik 100 urtera, 150 urtera, jarriko dira atzera begira, eta esango dute, zuek izan zineten lehenengoak, konturatu zinetenak esate baterako klima aldatzen ari zinetela. Zer egintzen duten? Orduan bi aukera daude, esan dezakete jonio. Konturatu zineten, egoera larria zetorrela eta hori aldatu egintzen duten, eta zuei esker bizi gara oso ondo, edo ez duten ezer egin, eta zuei esker bizi garen bizin gaizki. Orduan, gero eta argiago ikusten dut, etorkizunean bi gauzi erreparatuko dietela, batetik ze eskubide sozial utzi ditugun, eta bestetik ze ingurumena utzi diegun ondorengo belaunaldiei. Mil esker.